Berriro, ea zer moduz, doan bigarrengo buelta, isiltasuna eragin eta guri piztuta arreta, arkupe hortan itxuraz ezteu ondo egin beroketa. Eguerdi hontan denak kafea eskatzen nahi dira eta baldin kafeak anistan jabar dunian apopilua kafian maila igo liteke uste gabean pilua. Guri zerbeza iritsi zaigu, lortuko dugu brilua. Aitona monei iritsi zaie, gazta eta membrilua. Atzo gauean membrillo pixkat, bazela ando nintzako, ta gaur goizean membrillo pixkat nunbait jubilatuntzako. Adina ere begira jarriz orain aipatu beharko, nere kintoa gutxi dira ta egainaren eta egainenak asko. Zure kintoen bila hariko zera gaur alperrik, baina herri hontan jankontuetan pentsat badute indarrik. Membrilloa eta gazta ipatuta etzan falta irriparrik, xarrak beti doaz aurretik ta ez urtetan bakarrik. Alaxe da bai mai bakarrean, general eta kapitan, urte mordua edukiarren, oraindik sasoiko pintan. Zenbat membrillo ta zenbat gazta, gainera platera bitan. Ziklistak ere begira daude, goitik bera inbira. Batzuk bizkarra eman da eta beste batzuk parez pare, membrilloa eta gazta jaleta orain
zuek kuadrillako kandoni gaur hortxe daude. Zarra hotxegin omen diotan, sortuta errezeloak, baina edadeko kuadrilla honek merezi ditu txaloak. Membrillo eta gazta kontukin estomagoko zuloak, baina gehiena janduna bere petxuko kokodriloa. Bi kokodrilo toki berean, haze kuadrona barmena. Ez dakit ondo ulertu dedan, adurrek esan duena. Edadez berdin ez ditu kaizak, egaina eta perurena. Ni txomin horren kintoa bainau, eta ez bestearena. Nunbait egaina gaur ez daukala, hemen txezartzeko plani, baina etzazu aitzaki jartzen, gaurkoan hartu zuglanik. Txominei beida jarri naiz eta ala pentsatzen baitetnik, kintoak dira ez nuen uste txomin horren zarra zanik. Lotxarik gabe egiten dugu edadean aipamena, zuzen ustean abitu eta bide erdian errena. Erdian doa okaina baina ez da posturaik onena, eun urteraino iritsiko da okaina jaten duena. Berso bikaina gendun amaia, zurea bataz besteko. Jubilatuek askotan gutxi behar baitute posteko. Okaina jaten gauza utxadanik ez dezu bada usteko. Oi kapaz dira zutitu eta mokau egiten hasteko. Egainak esan duenarekin, hortxe pentsatu adetai. Txomini beida jarri naiz eta ondoan bat badu lazai. Alkatearen naiz eta lehen ibili zaigun ainalai. Bersolariak alamuzkoak ta alkatea ere bai. Alkate izatean noiztik da krimena, konpondu beharko ditu 11 problema. Beti zer komentatu herrian barrena, egitan bera aldagintzen duena. Agintzen duena. Religioa doa, gero ta berago. Sekretario jende lengua akabo. Honek agintzen dunik enuke esango,
Legizko agintea mai horretan dago. Mai horretan dago. Hemen norka gintzen dun, ez dago gortea. Maia azpitik luzatzen, baitigu sorrea. Naiz agintari txarraudegun ordea, honek onena dauka alkate ordea. Larai, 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 alkate ordea. Jakinda jarri dugu auzia balantzan, mingaina izan arren behar duen trazan, oain badakit atauna zergatik joantzan. Zergatik joantzan. Alkate orde zerala jakintet noiz baiten, eta hemen geratu tira eta eten. Saiatuko naiz garbi eta argi esaten, hauteskundek ez dira fosketa izan. Fosketa izaten. Arusi zaigula hori eure kalte, ta joana naizela herritik aparte, baina egi bat badet egiaren ate, amaia joan niez bidali egin haute. Larai, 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 bidali egin haute. Naizta segin naizen dun, zuk adur erronkan. Ezin ta sartu zera humiltasun sokan. Nahi ez baina esan behar nizuke bersotan, ostra zaukera gutxi zegon herriotan. Zegon herriotan. Alkate orde nolako paria, alkatea daukagu tatxarik gabia, guretzako platerak ekartzen aria, hori langilea da supersolaria. Supersolaria. Bersolariak beti berekiko pena, disimulatzeko maiz badegu almena, aginte kontuetan hemen da problema, zinegotziada gehien agintzen du. Larai, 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 agintzen duena. Aurrutzi dezagun udala pakean, oain lurrera begira nator atakean. Salomon zapatillak erdik hankapean, zei kristo jazten dute mendira joatean.
Berak egin duna ze galdera fina, hanketan Salomonak haze imagina. Naiz ganberroa naizen, naizen harina, aizkorrin maratoia zeinek du egina. Maratoia badago batekoz besteko, galtzerdin lodiekin dabiltza kompleto. Eizari jende hauxe nola den tarteko, bukatu bezain azkarrara joateko. Eiztariena omen euren imagina, naiz igual ezatera nahi danetekina. Adar jotzen egin dut aurrez alegina, baina hartuko nuke hauen figurina. Gorputza lantzen baita eizean aldapan, batzutan hankabitan, askotan lauankan. Tiroa oker joak, pam, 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 pam. Atxerria hil behar, basurdean falta. Hemen basurde asko, ta ugari daude, ta entrenatzen dirala hauexe goitabe. Ola izolan moduan dabiltza jaun jabe, arek irabazten du entrenatu gabe. Ze tortola kuadrilla ez diranak txarrak, basurdei luzatuz, hain aukera bakarrak. Baina eurei begira nere irriparrak, zatoa eskuan ta pajaro eharrak. Guk eiztari jendea utzi dugu krogi, hemen desente daude esolik bat hobi. Baina adur esazu ez baitakit ongi, ze pajaro klase den grabatzaile ongi. Bajarrako. Zancudo. Begiratu ezkero ona du tipoa, ta kamara jarrita hortxe da tinkoa. Gure herrian naizta oso topikoa, esango nuke dala hau zure kintoa. Antxoniztuetari ai amaika mezu, bidaliarren ez du egingo eskasu. Bertso zale petoa data kontuz aizu, PowerPoint baten saio hau konpondu zazu. Orkoiztari alkate ta alkate orde, erremedio errexena saiorik ez gorde.
Nik urte asko badauzkat txantxon horrek doble. Zenbat falta zaio jubilatzeko. Baina lanean bera txukun jardun, grabatzaile moduan ona dugu egun, ta titularra jarriz gaurkoa demagun, amaiak ta durreka estu hartu genuen. Bideok montatzea da Antxonen plana, ikastaro batean jaso nun esana, guk estu hartu gendula hortan badeulana, ezin da estugo hartu estu etorri dana. Hanka xabalka lasai eta ez urduri, patrikatan eskuak sartuak ditubi, begiratu ze planta eta ze irudi, hemen bersolaria txantxonek dirudi. Antoni estutu nahi, ta biok elkarri, egia esan orain kontu batzuk jarri, historira begira ta masailak gorri, behin mozkorra joan zan, gaur mozkorra etorri. Ez kaigun ezer jarri, bazpareko lokan, Iñakirekin hasi, nahi nuke erronkan, logika lain ikusiz, behin etebe hortan, 6 maniobra egin zituen 200 metrotan. 6 maniobra egin zituen 200 metrotan. Hori ez alda marka ikaragarria, bestea anaia du, baina ez bizkila. Buruz osagarriak, dira ilabilak, batek arrautza dauka, besteak kabilak. Gaina ez zegoela, hau esan beharrik, ataka esku hortan, ipini zalperrik, kabia eta arrautzak ez da gauza txarrik, baina batek dauzkala txitoak bakarrik, baina batek dauzkala txitoak bakarrik. Andonik eman dunez lehen seinalean, nik ere segi behar ein gabe kalean, arrautza ezote da kalamidade.
txuri gorriz jantzita errealzalea. Batek kabila dauka, txitokin betea, besteari tokatzen urruti joatea. Batean maite mina, bestean maitea, horren kasuan hobe txiton egin. Horren kasuan hobe txiton egin. Egia esan naizta, kontu hau ez dauta, humore ederrean esan digu haupa, keparen kontu horrek harrituan nauka, herritik kanpo ere fama ederra dauka, herritik kanpora ere fama ederra dauka. Kepak lan egiten du, bai itxuraz anpon, baina lanari honek ere maiz hor konpon. Egainana entzunda, parra egin du kopon, honek lana egiten du anpon eta kanpon. Honek lana egiten du anpon eta kanpon. Egiala kantuan ari gera errez, kepa pasabagera, barkatu mesedez, anpon eta kanpona, jakintzazu aurrez, anpon fitxatzen dula, eta kanpoan ez, anpon fitxatzen dula, eta kanpoan ez. Andonik esan duna ez dugu notizi, balbula konpontzen hor dabil bixi-bixi, baina kanpoko kontu horiek iritsi, balbula denak behintzat ez zitula itxi, balbula denak behintzat ez zitula itxi. Zuen ganbara hartan, batekoz bestera, ila berrogei lagun gutxi gora bera, hemen hainbeste bai orduko antzera, baina joango algera ja beste batera, baina joango algera ja beste batera.